Txanogorritxo. Behin batean, neskatila bat bere amarekin bizi zen. Txanogorritxo deitzen zioten guztiek, burua beti txanogorriz estalia erabiltzen zuelako. Egun batean, goizean goiz, esan zion amak. Txanogorritxo, amona gaixori dago eta ezin da jaiki. Eramaiozu jateko zerbait. Hartu zuen hotzara neskatilak eta basoan zehar abiatu zen. Bide zati bat egin eta gero, otsoarekin egin zuen topo Txanogorritxok. Nora zoaz, Txanogorritx zoragarria? Amonatxorengana, jateko zerbait eramatera? Ondo da, orduan apustu egingo dugu, ea nor iristen den lehenago amonaren etxera. Korrika abiatu zen otsoa eta biderik laburrenetik joan zen. Txanogorritxu ordea loretxoak biltzen atzeratu zen eta biderik luzenetik joan zen. Otsoa iritsi zen lehenengo amonaren etxera. Atea jo eta esan zuen, zabaldu amonatxo, Txanogorritxo naiz eta jateko zerbait ekarri dizut. Amonak zabaldu zuen atea eta otsoa ikustean zorabiatu egin zen. Otsoak armairuan gorde zuen amonatxo gaixoa. Gero, haren jantziez mozorrotu eta ohera sartu zen. Handik gutxira, Txanogorritxo iritsi zen. Zabaldu amonatxo, Txanogorritxo naiz eta jateko zerbait eta lore sorta bat ekarri dizkitzut. Sartu, Txanogorritxo, esan zion otsoak. Sartu zen barruan Txanogorritxo eta ohera hurbildu zen. Ene, amonatxo, zein belarri handiak dituzun? Zuri hobeto entzuteko? Ene, amonatxo, zein begi handiak dituzun? Zu hobeto ikusteko? Ene, amonatxo, zein hortz handiak dituzun? Zu hobeto jateko. Orduan, otsoak oeti saltu egin eta Txanogorritxo harrapatu nahi izan zuen. Neskatilak harineketan basorantziez egin zuen. Une hartantxe, eiztari bat ari zen handik igarotzen, eta ikustean otsoa Txanogorritxoren atzetik zijoala, pum, tiro egin eta akabatu egin zuen otsoa. Pozaren pozez, musu eta besarkada handiak eman zizkioten elkarri amonak eta Txanogorritxok. Alabazan ezpazan, sar dadila kalabazan eta atera dadila Gasteizko plazan.